Gaur da urtebete, ez da urtebete borobila Aieteko konferentziaren ondorioen agiria ezagutu genuenetik, eta agiri horrek aro berri bati eman zion hasiera. Estenatoki berri bati, ordura arte ezagutu gabeko estenatoki bati iriki zizkion ateak hemen Euskal Herrian. Eta balio izan du Europako azkenengo gatazkak nazioarteko agendan leku bat egin dezan, eta gainera lekua letra haundiz, letra larriz. Urtebeteko balantzea egiterakoan Euskal Herria Bilduren iritziz bi gai daude nabarmentzeko, ezta? Garrantzitsuenak bezala. Batetik, nola ez, eta erakundeak bere jarduera armatua bukatzeko hartutako erabaki historikoa, gogoratuko duzue, horixe zela, hain zuzen ere, agiri hartan, lehenengo puntuan jartzen zen derrigorrezko baldintza Espainiako eta Frantziako gobernuekin gatazkaren ondorioi buruzko elkarrizketa prozesuari ekiteko, hori bete zen, urriaren 20 hartan, eta bere horretan, bere garrantzia historikoagatik nabarmentzekoa da urtebete beranduago, eta bestetik urtebete honetan gertatu denari begiratuta eta beste muturrean bete ez denari eta aldatu ez denari begiratuta Madrilgo exekutiboak hartu izan duen jarrera legoke. Aieteko konferentziak erraztu zuen egoera hori gelditzen, blokeatzen eta saboteatzen saiatu dira behin eta berriro Espainiako agintariak. 12 hilabete hauek aurrera pausoak egiteko oso egokiak ziren. Bakegintzan, normalizazio politikoan, errekonsiliazioan, biktima guztien aitortzan, aurrera egiteko aproposak. Baina ikusi dugu nola Espainiako gobernuaren jarrerak eragotzi egin duen Aieten ezarri ziren helburu haiek betetzea. Eta ikusi dugu era berean elkarrizketa politikoaren atalean ere ez dela egon aurrera pausurik jarrera blokeatzaile hori medio. Euskal Herria Bilduk argi dauka duela urtebete Aieten emandako ebazpen eta gomendioei kasu egin beharra dagoela. Hor daude, mailaren gainean eta baliagarriak dira. Agiriak gogoratu dezagun Etari eta Frantziako eta Espainiako gobernuari gonbitea egiten diela gatazkaren ondorioen inguruan elkarrizketa burutu dezaten, hori batetik. Bestetik, biktimen eta eragindako minaren aitortzarantz pausoak ematea gomendatzen du. Eta azkenik, Euskal Herriko eragile politiko guztioi ere dei egiten zaigu, dei egiten digu agiriak, gai politikoi buruzko elkarrizketari ekiteko. Hori guztia, gure herrian konponbideen estenatokia finkatu alizateko bide bezala gomendatu zuen Aieteko batzordeak, eta hori guztia egiteke daukagu. Hor dago, mahai gainean. Elkarrizketa eta akordioa dira, Aieteko agiriaren oinarriak, zutabeak, eta bi alorretan aktibatu eta portu onera eraman behar diren elkarrizketak dira, agiri horretan aipatzen direnak. Batetik, gatazkaren ondorioak konponbidean jartzeko elkarrizketa, etaren eta bi estatuetako gobernuen artean, eta bestetik, gatazkaren erroak, arrazoiak, konponbidean jartzeko elkarrizketa. Eragile politiko guztion artean. Hau da, Euskal Herriak nazio bezala bere etorkizuna erabakitzeko daukan eskubideari buruzko elkarrizketa politikoa. Ondorioz, uste dugu Espainiako eta Frantziako gobernuek gaur egun daukaten jarrera alde batera utzi eta gatazkaren ondorioei buruzko elkarrizketari ekin egin behar diotela. Nazio artean asko eta gero eta gehiago dira adibideak, eta aste honetan bertan Kolombiako kasua da azkena, baieztatzen dutenak elkarrizketa dela gatazkak behin betiko konpontzeko metodo bermatua. Ekin diezaieten, beraz, berehala. Era berean uste dugu Euskal Herriko eragile politiko, sindikal eta sozialentzako lehen mailako egin beharra dela akordio demokratikora bideratutako elkarrizketari ekitea. Akordio horren oinarrian Euskal Herriaren eta bere erabakitze eskubidearen aitortza egongo lirateke eta akordio horrek Euskal Herritarren onespena jaso beharko luke. Horrela ba,
Euskal Herriko kultura politiko guztiei eta eragile politiko, sozial eta sindikal oroar guztiei egiten diegu dei elkarrezketa politikoari ekin diezaioten, ekin diezaiogun. Euskal Herria Bildu horretarako prest bai dago. Akordio demokratikoa soluzio politikoetarako bidea da, bide baliagarria da, eta gainera adibideak kasu honetan ere hor datoz bata besteren atzetik, eta Europan bertan, aste honetan bertan, Eskozia dugu horren adibide oso nabarmena. Akordio demokratikoa eskubideei eta konponbide bati bidea emateko. Amaitzeko esan, jendartearen gehiengo zabalak herri honetan bakea eta normalizazio politikoa nahi duela, exigitzen duela, eta helburu hori lortzeko ezinbestekoa dela elkarrizketa. Izan ere, soilik elkarrizketa barneratzailetik, bazterketari gabe, eta inolako irabazle edo galtzaileri gabe, horrela bakarrik al izango gara benetako konponbidera iritsi. Eta aieteko agiria konponbiderako tresna da. Baliatu dezagun bat.